Zure lagun medikuak nabigatzera gonbidatu gaitu gaur. Kostatik urrundu gabe elaztana, ordu bete baino gutxiago. Eta ni hortxe egongo naiz bihotza beti zure ondoan. Badakin nola sentitzen zaren, baina ez dago ies eginez beldurra garaitzerik. Egingo duzu? Nigatik? Kaixo, printzesa. Zoragarria da zu ikustea eta bizirik. Zu berri zukitzea inbeste denbora igar ondoren. Zu ere irrikan zeunden.